Bueno, orduan, mesedez urbildu zaitezte, Jon Gallego, Anartz Minerren ordez datorrena, eta Edurne Aranburu, 3 sari jasotzeko. 3. saria emango du Aldapako Antonio, kooperatibako, Elkartasuna kooperatibako lehendakaria danak. Txapelketako kartela, bai saritan eman dian kuadroak, Antion Olariagak egindako marrazki bat dela, Usurbildarra, Sagardozale amorratu bat, eta oso gustua indula lana, eta gure egin esan da oso gustua geratu behar. Bueno, batu azteko, lehenengo saria.